Gure helburua da ahalik eta jende gehien elkartza euskara egiten kalean. Eta bideratua dago euskara, hori esan dudan bezala, euskara ikasten da bien jendea, berbalagunei begira, euskaldun zarrei, eta euskara erabiltzen duen edon hori begira. Berbodromoa zertan datza, taldeak osatzen ditugu, 5 pertsonetako taldeak, non talde bakoitzean dinamizatzaile bat egoten da. Dinamizatzaile horrek 3 gai planteatzen ditu, eta 3 gaien horien artean gai bakoitzari buruz 10 minutu edo hartzen ditugu hitz egiteko. Galdera desberdinak egoten dira gai bakoitzaren inguruan, eta pertsona bakoitzak bere minutu batzuk ditu, bere tartea dauka gaiaren inguruan nahi duena botatzeko. Eta 10 minutu horiek bukatzen direnean, talde aldatzen gara, orduan jende berriarekin elkartzen gara, dinamizatzaile berri batekin, eta hurrengo gaiarekin hasten gara. Orduan, talde ibiliko gara gai bakoitzarekin.